edo esperientzia izango du Premier Leagueko aulki batean, Liverpoolen jokalari handia izan zen, ezagun du Ingalaterrako futbola, eta Real Madrilen bideokerretik eraman zuten, azken astebete baino gutxiago Realari dagokionez liga hasteko, eta partida benetan handia hau. Bai, partida handia eta benetan ikusiko du Reala nola dagoen, ez? Atzealdeko erdialde hori oso gaztea, arrobikoak biak ere. Bai, harritzekoa da, ez? Azkeneko partiduan biak batera ikustea, ez? Nik usten dut batez ere bate hongo da, baina ez zaitu horitzen hemendikan bigarrengo taldera jongo denikan, hemendikan batzuek kendu. Gero Luka Txutxitxek eta irizpidea ipini dio jokoari Moises Caicedo. Hortu jokalari indartsu bat nahi zuten, baina erasoan ere doainak ditu Angel Herrera. Doan ere, nik usten dut, berak daukan jokorik benetan garrantzitu izango dela aurten Angel Herrera on bat ikustea, ez? Colwill, pasea aurrera, bikaina izan da pasea, erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde, ertz batetik bestera, honik atera da Reala, oraingo honetan, Morgan Rogers gehiago balima dira, batek 11-12 egin dituela eta ez diotela zer esan, bestea, bueno, betikoa. Chelsearen txanda izango da. Caicedo. Ingo diote jokoari, Xabi Alonso, berak badak Ingalaterra beste aldar. Crystal Palacetik fitxatu duten frantziarra, ondo itxidu atzean. Chelsea, gaur puntuak ez daude jokoan, baina bai partia kontrolpean nahi du, markagailuan aurretik dago, pixkat itxaron. Moztu eta ziztu bizian aterako da Xabi Alonsoren taldea. Rogers, golegilea. Baloia kanpo aldera atera, Joao Pedro. Ezker hegalean, Colwill, erdiko atzelaria da. Gola, Lamoguzko izan dela baita ere, baina iruditzen zaite Reala ondo dagoela aurre egiten diola, eta baloia daukanean ere... Ez, berdintzeko gola eman dio Realari, oraindik beste 45 minutu falta dira, interesgarriak izango dira, beste hainbat jokalari ikusteko parada izango baitu hemen, bai Reala eta bai Chelsearen aldetik. Gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara, Stamford Bridgetik. Zelaiak ere desberdinak ziren, baina ze esperientzia, ez? Ba, esperientzia hona izan zen, nik usten dut inguru horietara jotea. Aipatu dugu, udako ura, baina Atontxan ere Chelsea gonbidatu eta Reala nagusi, eta gaur bezala golegile atzelari bat, Gorriti, orduko hartan. Pasea dotorea zen, baina ondo Jon Martin hasi da aurkia mugitzen, Xabi Alonso. Partida kontrolatuta. Enzo, Josh Achimpon ere bai, arrobiko mutila, erdiko atzelaria da hau.